aztergaia katetza dekretuen kontrola, badago iradokizunik edo karpenik? Bigarren aztergaia, bigarren enpresa kudeatutako 2022ko trafiko itxeitean merezizien. Ongi etorri Nerea. Bigarren enpresa kudeatutako 2022ko trafiko isunei buruzko alkate dekretuen kontrola. Badago iradokizunik edo karpenik? Hirugarren aztergaia, 2021ko kontu orokorraren kitapena onartzea dagokio. Puntu hau, kitapena aurreko azkenengo oso batzordean ez aurrekoan behiratu genuen, eta azkenengo batzordea astelen honetan egin dugu, eta hor, txosten osoa onartu zen, eta bada tramitea osoko bilkuratik pasatzea, onartzea, eta gero ja bidaltzea. Laugarren aztergaia Agintziako Auzolaneko 1/2022 zenbaki kredituen aldaketa onartzea dagokio. Hemen, 2021an nintzen kreditu aldaketa bat Debako udaletik Auzobalera. Antzorretik Arriola joan bide hori asfaltatu ahal izateko edo, eta berez, diru hori bueltan Auzobalerikan Debako udalera pasatu behar zen, baina, azaroa abenduan egon zian lur jauziak dela eta erabaki proposatu zen Ogasunean diru hori 80.000 euro dianak lur jauzi horiek gertatu dian bide horien konponketarako bideratzea, eta orduan kreditu aldaketa hori izango ditzake. Auzobaleko permanentetikan, basarri bideetako partida. Aldeko bozkak. Hau batez. Bosgarren aztergaia, 2023ko abuztuaren 16an, San Roque, tokian tokiko jaieguna izatea agostera dagokio. Horreite, zerbait ditu lero du, ez dela bozkatzen dugu. Aldeko bozkak. Hau batez. Zigarren aztergaia onartzea dagokio Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Udalaren arteko hitzarmena N634 errepidearen ondoan Debako Arzabal auzoko 1 eta 13 zenbakien artean eztabaidak egiteko proiektua gauzatu eta finantzatzekoa. Hau zorionez behin berriro aipatu izan dugun gaia da, eta zorionez saiatu da hitzarmena onartzeko unea, guain guri dagokigu hitzarmena onartu, sinatu eta Aldundiari bideratzea, bitartean hasi dira baimenak eskatzen, obra egiteko arena bertan baitaude horixe errepidea, ura eta barra erakunde ezberdinak daude eskumenak dituztenak bertan. Hortaz horiek tramitatzea izango ditzateke, eta ondoren obraren ez ditela. Ez ekarpenik bozkatuko dago. Horrekin aldetzen den justo obra horren temakin, posten nahiz eta hauzo bila ez dela aldetzeko behiz. Ongi etorriak, kontu
egitea, ikusita batez ere Iñarriko obra ametuta zegoela, uda denboraldia zetorrela eta bertan daukagula ere aparkalekua, baina, badakizu, azkenean kontu guzti hauen baimenak, obrak ez egitenak, bere maila luzatzen diela, zenbat eta azkala gaude, baina horixe da, irizpide bakarra da, baimenak heldua da onartzea. Zazpigarren azterra? Ai, barkatu. Aldeko bozkak. Zazpigarren aztergaia, udalsarea 2030 tokiko ekintza jasangarria eta tokiko 2030 agenda Euskadi bultzatzeko akordio onartzea da badakio. Gai hau ere zerbitutako batzordean heldu zen eta batzordekideek haien onespena bat zioten, baina udalbatzari dagokio onartzea. Hortaz, ez baldin badago kartenik bozkatuko dago. Aldeko bozkak. Hau batez. Hortaz, osoko bilkurako azken baztergaira heldu gara, eskari eta galderetara, badago eskari edo galderarik. Bakarrik esan, jartzen tema batzuk daude, zerbait dira, apartatzen dira zaitan. Pentsatzen dut idazkaritzen dagoen lankarratik dela eta batetik azkenengo osoko bilkura epe laburrean izan dela, horrek zalantzari gabe baldintzatuko dula, baina dauden akta guztiek datorren bilkurarako egotea espero da. Besterik. Tengo dos puntos. Uno, simplemente por información, el Montragain, la concesión, sabemos que está en marcha y en su procedimiento hay una previsión de fechas. Y la otra es, me preguntó Pedro en el pleno del mes pasado, el tema de las viviendas tasadas. Bueno, pues está ahí todo el proceso de inscripción y no sabemos si hay también alguna fecha aproximada de cuándo se va a poder publicar. Ondo esan duzu bezala, onargainekoa ezberdina martxan jarri zen, eskaintza ezberdinak ailatu ziren, lehenengo batek baduzka baldintzak eta betetzen ditu. Uste dut errekimendu bat egin zitzaioa hainbat informazio biltzeko, baina pentsatzen dut datorren astean zehar jala esbirtuta egongo dela. Eta aipatzen duzu bigarren gaiari buruz, tasatuei buruz, berdina komentatu genuen idazkaritzan baita ere, Iñarrikoan aria eta Trasladoan aria administrari baten kontratazioa zegoela eta oantxe bertan etorri zanetikan aita pixka bere zagutzen sakontzen pixka taberako kontua diala eta baina behin formakuntza fase hori igarota helburua da bai alokairurako etxebizitzen gaian eta tasatuen gaian martxan jartzea inskribatzea ofiziala, inkestatik haratago. Hortaz, data zehaz bat ez dakitelako zehazki zei gauden daukan horrelako prozesu batek, baina martxan jarriko da beste bai.